Kaixo, ongi etorria. Bigarren mailako ekuazio ez osoak errepasatuko dugu. Eta hortarako eskema bat duzu jarrita. Ekuazio oso bat izan daiteke edo B falta zaio, hau da, lehenengo mailakorik ez dago, edo gai askea C berdin 0 da. Zer gertatzen da lehenengo maila falta zaionean? Ixa bakantzen dugula, ixa isolatu egiten dugula. Eta C 0 denean faktorizatu egiten dugula. Ikusiko dugu orain nola egiten den bi adibide txikikin. Pentsa dezagun, gu ari gerala bigarren mailako ekuazioa egiten, eta halako batean honea iritsi gerala. Jarri dugu dena ezkerretara eta dugu A, B falta zaigu eta C badugu ere bai. Orduan, lehenengo mailakoa ez dugunez, egingo duguna da ixa bakarrik utzi. Zer egin behar da hortarako? Ba, 25 hau beste aldea pasa, kentzen dena batutzen. Ixa bakarrik dago, oraindik ez. Zer pasa behar dugu lehenengo? Berreketa edo koefizientea? Gogoratu, lehenengo koefizientea da. 9 hau pasatzen dugu zatitzen. Eta orain, berreketa denez, beste aldera kontrakoa, erroketa. Hemen bi soluzio atatzen dira. Bat izan daiteke 5 ere, ze 5 bider 5 25, eta 3 bider 3 9, positiboa, eta bestea zein da? Berdina baina negatiboa. Hemen ditugu biak. Horrelako ekuazio ez osoekin soluzioak izaten dira balio absoluto berdinekoak, baina zeinu desberdinekoak. Hoi da, eh? Nahiko erraza izaten da. Egin daiteke formula orokorrarekin, bai, baina guk hemendik aurrera ez dugu formula orokorra erabiliko holakoa denean. Zuzenean horrela egiten da. Eta zer gertatzen da gai askea ez dagoenean? Faktorizatu egiten dugula. Orduan, zer atea behar dugu? Ixa, behar dutelako ixa. Ateatzen dugu ixa, eta gelditzen zaigu horrela. Gogoratzen zea, ezta? Faktorizatzen dugunean, bitako batek 0 izan behar du. Orduan, soluzio bat beti izaten da ixa berdin 0. Beti. Kasu hauetan, eh? C falta denean. eta bestearentzat ere oso erreza da. Jartzen dugu hau, 3 ixa gehi 2, berdin 0. Ixa isolatzeko zer egin behar dugu? Lehenengo bi pasa kentzen, eta 3 hau zatitzen. Bukatu dugu. Ikusi duzu askoz azkarragoa dela. Hasten bagea formula orokorra egiten, luzeagoa da, eta gaina zenbakiak baldin badira oso handiak, oraindik komplikatuagoa. Orduan, bide hau jarraituko genuke. Ekuazioak ez direnean osoak. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!